Nola irudikatzen duzu izango dela gizarte postpandemikoa gure bizitzaren alderdi desberdinetan ikateek izango duten garapenari dagokionez? Aurrera jauzi bat egingo alda telelanean? Nik uste dut horrela ematen duela, ez? Emango dugula aurrera pauso bat telelanean eta, bueno, batez ere, nik uste dut aurretik zetorren joera bat egindala piztu honekin, ez? Pixka bat pandemia honekin eta ondorioak nabarmenak izango direla. Eta hori, nik uste dut analizatzerakoan oso importantea dela amaitzen denean hau eta telelanaren inguruan hausnarketa egiten denean, garrantzitsua izango da kontuan izatea ez gera lai telelana egoera baldintza arruntetan egiten, ez? Esan nahi dut, ba bueno, izan da bapatekoa, esan dezakegu nahitezko telelana egiten ari garela, eta horrek esan nahi du, ba ez dala egon toki askotan, astirik gogoeta egiteko honen inguruan, baliabideak ipintzeko, egokiak direnak, etxetik lan egiteko, eta denok dakigun bezala, ba, oraintxe bertan, etxean, seme-alabak daude, familia, orduan beraz, hausnarketa egiterakoan pasatzen denean hau, eta aztertzen direnean bideak telelanari aurre egiteko, ba, kontuan izan beharko da, puntu importantea izango da. Baina, bueno, onurak eta kontatzekotan ez, nik uste dut honek telelanak albidetzen duela, lan eredu produktiboa gorantz jotzera, ez? Pixka bat helburuak eta emaitzetara jotzera. Nik uste dut hori puntu interesgarri bat izan litekeela, beste esparru bat izan liteke uztartzea lan pertsonala eta profesionala eremu biak uztarketa hori, ba, esan nahi detena denbora aurreztea, adibidez, ez? Denbora galtzen duguna hortik zehar bideetan eta autobilaketetan eta istripuak eta bar, ba, bueno, hori ere izan liteke abantaila bat, eta batez ere ba, bueno, beste eredu batzuetara jotzea, ez, hirien jasangarritasuna, kotxea ez balin badugu partikularki hartzen ere, ba, bueno, horretan ere abantailak egongo dira, ez, hori espazioen inguruan ere abantaila bat izan liteke, begira da nun ipintzen duzun, ez da askotan abantailak direnak batzuentzat desabantailak direlako beste batzuentzat, ez? Agian telelana bultzatzen balin bada, askotan ez da beharko behar toki bat prestatzea, hau da, bulego batean eta horrelakoan etxetan egiten balin bada, baina horrek esan nahi du, beste alde batetik, ba, langilea jarri beharko ditula, ba, baliabide horiek, ba, balin bada, askotan, ba, igual, neguan kalefazioa berba da, edo bestelako gauzak, ez gero, horrek ere eramango du beste eredu batzuetara, ez, malguagoak izan itezken beste eredu batzuetara, ez dakago zertan pasa, telelana euneko unera izatera, ezik izan iteke proportzio neurri txiki batean, eta nik uste horretara eramango gaitula pandemia honek, ez, ba, pixka bat ikustea telelana orain arte, ba, kulturalki guk ez dugulako erabat balioetsi aukera hori, ba, aurrez aurrekoak garelako eta askotan lanaren edo taldeak kudeatzearen ideia aurrez aurrekoan txertatuta, kulturalki oso txertatuta daukagulako eta kontrola ere bai, zergatik ez esan, ba, nik uste dut honek emango digula aukera ikusteko beste aukera, beste modu batzuk daudela lan egiteko eta malguak izateko zentzu horretan. Eta desabantailak ere noski ba, badaude, ez? Enpresen munduak telelana ez hartzeko askotan esaten den bezala heldutasun maila bat behar du. Eta heldutasun maila hori etorriko da ba, gogoeta batetik eta gogoeta horretan pentsatu beharko dira ba, lehendik esandako goza guztiak, ez? Ia baliabide egokiak dauden telelana egiteko, ia segurtasunaren aldetik, ez bakarrik teknologiaren aldetik, bezik baita lan egiteko moduetatik, ez? Eta teknologiari dagokionez, ba, segurtasuna bermatzearena, konexio seguruak, eta bestelako gauzak. Orduan ikusten dut hemen, paradigma aldaketa baten aurrean egon gaitezkela, eta paradigma aldaketek ekartzen dute kultura aldaketa. Eta nik uste dut kultura aldaketa emateko eta aurrera egiteko,
behar dala ez gutxietsi dauden aukerak eta betikora ezarri, baizik ikusi ze aukera berriak dauden eta lagundu, akompainamendu lan bat egin behar da kultura aldaketa horretan, ba, gauzak ez egiteko, ba, oraintxe bertan egiten ari garen bezala. Telelanaren gai honekin etortzen zaiana da, pixkat demostratu dela, posible dela. Hau da, lehen batzuek ez zuten ez da planteatutko eta egoera berri honetan demostratu da, posible dela eta egingarria dela egin handi batean. Hori da daukan eventualidadea. Evento honek, gertakari honek, hori posible egin du. Azkartu, normalean urteak edo emango zuten zenbait erabaki, ba, azkar erabaki behar izan dira, eta gaizki. Eta kasu horietan, gertatze ohikoa da, ba, deskompensazio ugari gertatzea. Baina, demostratu dugu, nolabait, posible dela. Karo, telerana bai, baina ze kondiziotan, Maitek aipatu ditu gauza batzuk, eta hala da, hau da, ze baliabideak adibidez zene jarri behar dituen ez da argitu, hau da, zene pagatu behar dituen konexioak, zene pagatu behar du etxe bizitzan espazio hori edo parte hori, lanean dedikatu behar badiogu ezakitzen baden bora, ze nola ikuskatuko da egoera hori egokia dela guztientzat, langilek nola egiten duten kezkatzen bagara, bere kondizioak ere etxeetan, ere ze nolakoak diren kezkatu beharko intuzke, eta beraz, neurria jarri, baita ere etxeak ere beste erabatea planteatzeko, eta bar handi bat. Baina ez hori bakarrik, pentsatu behar dugu, telelanaren aukera, planteatzen zenuten bezala, ez dala denontzat, argi eta garbi, ez da denontzat, ez bakarrik enpresa batzuek ez dutelako kulturalki aldaketa egingo, eta beraz, oraindik ere beste logika horretan ere murgilduta egongo dira, ohikoan, ona dena, kasu batzuetan, eta beste batzuetan ezain beste, baina lan batzuk argi eta garbi ezin dira telelanean egin, eta arrakala bat ere sortu daiteke. Abantaia bezala ikusten badugu telelana, ez dugula zertan ikusi behar kasu guztietan, ba, batzuek posible egingo dute, beraz, gaitasun gehiago izango dute adibidez bereien bizitza eta lana zehatzeko, ez, konpaginatzeko edo eramateko, eta beste batzuk ez, zer egin horiekin edo nola konpentsatuko ditugu. Eta beste alde batetik, telelanaren bidez ere, arrisku bat ere egon daitek, eta da lanorduak gehiago izatearena. Eta kontrakoa denean, hau da, zenbait lanordu liberatzen baditugu, hau da, ba, garraioan edo erabili behar ez ditugunak, zergatik ez gure lan jarduna murrizteko erabili. Pentsatzen hasi beharko dugulako, bai balizko errezesio egoera batean, lan gutxiago egongo delako, edo baita ere gure helburua balima da gure bizitzak hobeto eramatea, lan aurrezten dugun denbora hori gure jardunalditik kendu dezakegu, eta gainera soldata berdinak mantendu, zen efizientzia berez mantenduko da, eta alde batetik gizartean lan egiteko aukera gehiago egongo litzateke, eta edo guk hobeto bizitzeko aukera izango genuke. Horrelako planteamenduak ere egiteko garaia da. Ez da, abantaiak eta desabantaiak begiratzen ditugunean, beti da bat edo beste. Eta da, holako elkarlotzen diren bi tendentzia edo bi bizio dira. Eta orduan, bat, ez da bakarrik begiratu behar da a zero edo bat, baizik eta tartean dauden gauza guzti horiek. Alde horretatik Maitek esan duena, ez? Pixka bat, oreka hori bilatu behar dugula, eta ideia bezala, orain ikusten salto egin dugu telelanera, baina jungera telelan sinkronora zuzenean. Hau da, bideokonferentziak dira telelana egiteko era, biltzen jarraitzen dugu, baina aukera berria irikitzen bada, ez dago hor, hori da, ohikoa egitea beste erabatea, ia, esango genuke. Badago, asinkronoa den telelan bat egitea posible. Hau da, mezua bidali, elkarlanean dokumentuak sortu, audio bat bidali eta audio hori erantzun beranduago, lanak eta ezarri eta horiek erantzun kolektibo bat eman, baina denboran, bakoitzak alduen enean erantzuteko gaitasuna. Horrek emango diguk ere gaitasuna, gure bizitzak eta lanak uzartzeko hobeto. Eta adibidez, planteamendu horiek ez dira hainbeste garatu, hori bai, denak bideokonferentziak egitera pasa gara.
Ez, eta hor, gauzatxo bat esango gehituko nuke, zera bat ados egonda Gorkak esan duenarekin, ba, beste herrialde batzuetan, ba, ez hemen pasagera zuritik beltzera edo beltzetik zurira beti egiten dugu moduan, ez? Baina badaude beste gauza batzuk ensaiatzen ari direnak, eta adibidez, bueno, telelana egiterakoan sartu irtera horietako malgutasunak eta finkatzea momentu batzuk non kolaboraziorako prest egongo zaren, hori finkatuta, beste guztia ba, modua sinkronoan egin daitekelarik, edo beste toki batzuetan garatago eta Gorkak esan duenaren ildotik, ba, lau eguneko jardunaldiak eta ezartzen ari dira. Eta horrekin batera nik uste dut interesgarri izan litzatekeela bizi garen edo bizitzen ari garen momentu honi etekin ateratzea birmoldatzeko, birpentsatzeko zer egin nahi dugun honekin.